Jon Turo, kolombiarrak Txalaput eta Anakona eta Nikola Boen. Tropia gain gainean. Hor ze tropia hundia, tropia gozea. Nathan Haas, australiarra. Ez da aztea da. Norteña da irabazta da Nathan Haas. Erritmo moteldu dute. Hori da lehen esan dakoaren adibide garbia orain ikusten ari gara. Nathan Haasek erritmo bizitu, baina gero arnasari buelta emateko, esfortzua berreskuratzeko moteldu. Pelotoiaren erreleboak ere pixka bat nahaztuko dira, Hor... Bai, diru neurta. Hori da. Neurti da, gainean. Bai, gainean. Alper geri dira baina. 3 kilometro etapa bukatzeko. Eta iesaldiak ito. Horre horia. Eta bara. Movistarkoa. Movistarko dizon bat dago hemen. Movistarko Ventoso ez alda. Fran Ventoso. Bai, Ventoso bai. Bien, bitartean pelotoia bat egin da. Durbridge buruan. Atzo sekulako lan egin zuen eta Mathiusek eskertu dio. Mathius esartzeko asmote du, Sabiaga. Bai, sartuko da, hor dator Fermin. Beira, nola datorren kokatuta gainera. Eta nahi lurrean Ventoso, Fran Ventoso. Durbridge sartuko da, barkatu. Mathius sartuko da, Durbridge ari delanean. Bueno, gora itzakon. Kanondeleko Viviani, Maria Gorriarekin da Viviani, Frantzaliako Buani, izan den sprint bakarra, Kitelik izan den sprint bakarra frantziarrak irabazi du. Mezgek, Jaian Simanokoa, Nitzolo trekekoa, Roberto Ferrari ere hor da dira anprekoa. Ben Swift ere bai eskaikoa. Baina Buani irabazitzen egunean, Jaian Simanok eskura izan zuen garaipena. Katearekin arazoren bat izan zuen Mezgekek. Baina lanik onena sprinta prestatzen, Jaian Simanok egin zuen. Kontu edo orain Mezgek hor datorla gurpilean eta gizon bat bakarra duela horretik. Eta kilometro bat bakarrarentzat asko da Fermin. Azken kilometroan 2 lagun behar dira. 2 lagun behar dira sprinta ondo bideratzeko. Buanik, hartu dio gurpila Mezgekin. Begira bestela zer gertatzen da, hor eskuina deti badator jendea. Baina horren badirudi errespetatzen ari dira. Malia Rosa tartean jalandu gau, Malia Rosa atzo eta irabazita da, Monte Casino, Malia Rosa gaur, Poliñon espina liatzeko asmotan. Beder, sartzera begira Mezgek non ote den. Bien nire horator. Swift. Begira Mathius, eskuinatik aurrera egiten. Horatu azken zuzenunek 150 metro besterik ez dituela. Eta bihurgunean aurren sartzen denak erdia eginda izango du. Mezgek, Buani, Nitzolo. Mathius, hori dira postuko orain. Erne, hone balio du. Ia Mezgek. Buani barrutik, Nitzolo. Buaniren bigarrena. Bigarren postuan Nitzolorentzat, hirugarren ez dakit. Mathius bera. Mathius segurazki. Bigarrena Buanirentzat, eta ondo irabazi du, ondo. Konseileko Nasser Buani nagusi, Poliñon. Espein polita Sabiaga. Oso. Polita. Estua, azkarra, garbia, ikusgarria, oso polita.
Bai azkar egin azkeneko eta 50 metroak. Viviani, ez da horreneko lerrora llegatu. Nasser Buani. Eta sprinterrak, beste batzuetan bezala, Buani bintzat buzoarekin gaur ere. Lehen erlojuaren kontrako saiorako bakarrik erabiltzen ziren buzoarekin. Buani askotan, ikusten dugu buzoarekin. Hor dugu, Buani Nitzolo, Mezgek Matthews, Ferrari, ondoren. Hemen duzu berriz ere. Estutu dio Nitzoloak Buaniri. Viviani ondo kokatuta zen. Nitzoloren gurpilean. Hor abiatu du esprinta, Mezgekek. Eta eskuinetik egia lekurik gabe pasatzen hasi da Buani, ezkerraldetik Nitzolo lehen da biziko postuen ere joan da, eta azkeneko metroetan hartu di aurroa frantziarrak. Oso polita esprinta. Beira petakien atzean, Fermin. Cavendishen terraja dauka. Bai, esprintatzeko ere bai. Eta burua sartzar egin da. Bai. Haren estilo dauka. Urte ditu. Buenik, liderra bezalaxe, Matthewsek bezalaxe, sekrepen nagusian ez da aldaketarik gaur. Eta baita lehen izpide izan dutun